andale, ez da honen bale, entretenitzen gera bihotze balde. Frenorik gabe, talda panbera. Hasiera, esango nuke izan zala, nota zendukan apuntatuta, Maitanek zeukan esamolde bat, zala, da honean dale, ez da honen bale. Eta noizen behin esan zut, eta grazia entziten da nik, gare hortan apuntatzen dituen kantatako eta ideia pila bat. Eta beste apuntatuta geneukan esaldia zen, ontxotan bezala, txarra den lekuan ona ere bada. Txarra den lekuan ona ere bada, da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera bihotze balde. Ordu arte bai ginen más intensas. Pa jarraitze dugu izaten, cuidao. Baina noizen behin un poquito de... Arintzasun pizka. Parranda pixkat ondo etortzea. Bai, eta hola izan zen. Con Salda Badago sobre todo nos divertimos un montón y además se aprende muchísimo de maneras diferentes de hacer porque, claro, es una canción que aunque es tricky, pero también hay mucha electrónica, ¿no? Goza bat da, ez, olako orkesta sinfoniko erraldoi baten entzutea zure musika. Biola jotze dut eta biolina eta jo izan dugu orkestatan, eta orkesta sinfoniko gutxi batutan ebe. Hor barrun zauden da sensazio bat de ez botere, ez dakit nola esan, como grandiosidad, ez, como ez dakit dena da erraldoia, eta karen entzutea zure abesti propio bat tesitura hortan, bastante fortea da. Entretenitzen gera bihotze balde. Nos obliga a hacer determinados sonidos para ser el trasunto de la electrónica, nos obliga a determinadas contorsiones para la orquesta, pero que son muy divertidas. Llegamos a un sitio que seguramente no llegaríamos por otro camino. Nik ustet, ura bere bideanek bere baitan daukala olako dimensio handi bat, baina aldi beren dauka sentsazioa oso etxeko zerbait dela, ez? Ikustea prozesua nola da kantu bat eraldatzen jutea, moldaketa, guiruentzat noski kriston ilusio ditugula bertan egoteak eta da, bueno, amets bat betetzea eta miruenea bereziki gauza ona asko gertatzen nahi zaizkigula eta ni bintzat nahiko nituzke baloratu eta hau da horietako bat. Ez da honen bale, entretenitzen gera bihotze balde.